jadanik izan dugu manifestazioekiko zaletasun berezia. Gure haurtzaroak, gaztaro eta bizitzak aldarrikapenei lotuta daude. Inoiz kalera kartel bat eskoan atera ez denak, bota dezala lehen harria. Harriak botatzea ere bada, bai, gure izaeraren parte eta. Horregatik, 1980 urtean sortu genuen M, Euskal Herriko manifestarien elkartea. Mundu utopiko eta hobe baten defentsarako sortu zen elkarte hau, urte gutxiren buruan gure lanbide bilakatu zen. Edozein protesta, aldarrikapen edo kexa duzu eta plazaratu nahi duzu. Kontatu gurekin, zure ideiaren defentsan gure bizitza emateko prest gaude eta. Gu gara M! Asteburu hontan ere, baditu eskari batzuk eta, lana bat banatu behar dugu, bai? Bai. Izan ere, asteburu hontan geranioak balkoietan jartzenen aldekoek manifa dute, baina nik argi daukat. Eni joa berriro, aurrekan sekulako iztilak izan genituen KGB-koekin. KGB-koekin? Noski, sovietarrak beti izan dira arrosazaleak etzen egiten? Ez jode, krisantemuak gaiendu bitez KGB aurrekoan gainera lorontzi bat botaziaten eta kiztu min hartu nun. Jo, haiek berriz zurekin oso pozik zeuden, aipatu zuten oso ondo defenditu zenuela haien aldarrikapena eta oso pozik zeuden. Ez zutela ulertu zergatik zen eraman kartelean geriatrikoak salbatu. Hoi zuten oso ongi ulertu. Bueno, geriatrikoak, geranioak, berdin dio, gauza da kartelak birziklatzea. Asteburu hontan kolaboratzeko eskatu digute, ikustagun, jubilatuek, pentsio duinen alde, normala den bezala, eta gure beharra daukate hotz handia dagoelako egunotan. Ea, nor joango da? Nire ustez, Mirenek joan beharko luke. Jode, beti ni. Esan du, hotz egiten du. Azkeneko txandan ere kriston hotza pasa nuen, eta nik kriston katarra harrapatu nuen. Nei oraingoan tokatzen zait toki itxi eta epel batean egotea, Baina, nola izango da, manifa bat leku itxi batean. Gure eki joan zan, aurreko batean, ostalaritzaren aldeko plataformak egindako ekitaldi batera, eta egon zan taberna txokoan, goxo-goxo kafe bat hartzen. Zerbeza bat izan zen nire... Bai, baina goxo-goxo eta taberna zokoan. Oraingoan uste dut niri ere tokatzen zaidala. Uste dut ez diatela nahiko ordaintzen hemen, barruan daukazu, begira, Igediporen performance manifa bat, larun batean. Igedipo? Jode, horretara junei nuen? Zeintzuk dira Igedipo? Inork jasaten ez dituen poetak. Ados, bani joango naiz? Ezaztu 4 litro kafe eramatea, estela ez duzu aguantatuko badakizu. Niri gustatzen zait, Hori da oso profesionala eta guztiz ere, Baina, txon, niri asko gustatzen zait hori aitortu behar dizuet, pila bat eta kaferik gabe, lokuruzka potatzeko perfecto. Ez da profesionala ez. Ekik esan duen bezala ez da profesionala ez. Baina, ez dakit zergatik, Miren, listo, orduan, orduan azkenean, pentsio duinen alde nor joango da? Venga, ni jungo naiz, baina ez nago prest inori ahoz-ahokoa egiteko, ze ez da nire kontratuan sartzen, Ados, baina gurpildu nolki bat bultzatzeko prest bai, ez? Neguralearen arabera. Aizu, aurrekoan 0 gradu zauden eta ni joan egin izan. Niri hotzak ez dite asola, baina elurra badago ez dut gurpildun aulkirik bultzatuko, hori ere oso argi daukat. Tenditza daukat, sorbaldan eta paso. Ibai eta Miren kolokatuta. Eki, begira, zuretzat oso proposa, txelede geratzen da. Gauza bat esako dizuet, txeledekoekin joateak iruzurra deritzot, asteko eta behin, eta gainera konflikto morala sortzen dit. Txelede, zeitzu dira horiek? Tinderrez sekula ligatu ez dutenen elkartea. Ni joan niteke, baina ez liak horre konflikto sortuko, baina nola oraingoan kalean dan eta nik izan deten barruan tokatzen zaidala, paso. Eki, zure printzipioak irentzi eta joan egin barko duzu. Venga, joango naiz, baina baboso bat gerturatzen bat zait, jota errekara botako dut. Baina disimuloz, gure izen ona jokoan dago eta. Lanak banatuta. Aizu, Tessa eta zuk? Zaltzea jun behar manifaren batera? Bai, ni maeren manifara noa, instituzionala da, elegante jantzita joan behar da, badakizue. Zer da? Manifestarien aurkako elkartea.
oraintxe hemen izan oraindik Anita Parkerrekin dantzan, baina pixka bat denetarik hitz egiteko, noski, gure Miren Legorburu. Gabon, Miren! Gabon guztioi! Bai, Errigorak datuak eman ditu, orain esan ditu, zenbat kutxa erosi ditugun aurten, eta berriz ere izugarrizko arrakasta eduki duen ekimen bat. Ni gogoratzen dut, orain dela 9 urte edo, aipatu zidatenean, zeintzen asmoa, gogoratzen dut Tasio Erkizia esplikatzen nahi zitzaidala, eta nik esaten nuen. Persono inkonbustiblea da, oain ere sartzea dijo, enbajada batean, inora eramango ez duena. Ez nuen sinesten, Euskal Herriak erantzongo zuenik modu horretara, Herriberako edo zona ez baskofonoko euskera sustatzeko olako ekimen bat jarri eta funtzionatu zezakenik, eta aurten euskerara bideratuko diren 300.000 euro. Lortu dira Euskal herritarrek egindako ekarpena horri esker. Izugarria da. Eta atzo, aste honetan bertan, Errigorak diru horrekin egin duen ekimenetako bat izan da agerraldia, behin da berriz aipatu duguna sarreran, eta agerraldiaren aurkezpen gisa Nafarroako legebiltzarra hartu zuten, eta hemen daukagu horren adierazlea. Gaur egun polita bizizan dugu, pixkat ikusten igaelako Errigorak bere hasierako proposamenak mantendu, handitu eta sakontzen ari delako eremu guztietan. Alde batetik ekoizleen egonkortasuna bermatu, bidezko prezioak bai ekoizpenaren kate osoan bermatzeari begira hor pausoak ematen ari ditu. Nekazaritza ekologikoan aurrera pausoak ere egiten ari ditu, bertako produktuak, bertako merkaturako bidean pausoak ematen ari ditu, eta baita ere gure ager zonalde zabalontan euskara normalizatzeko bidean pausoak ere ematen ari ditu. Bai, ekoizleokin gure lantokitan euskara normalizatu eta baita erabilera eremu publikoetan bestelako proposamenak sortuz, agerraldiaren bitartez. Eta beraz, horren laburpen bat bizi izan dugu gaurkoan, eta egia esan bide honean goazela erakusten duen arratsaldea bizi dugu gaur. Etorkizunari begira, oain arte bai egia dela, oain dela 2 urte arte ere, edo Errigora zen pixka batez, ekoizleak, erosleak eta euskara barne behiltzen zituen, nola esan, matrimonio bat edo. Baina duela 2 urte hasi ginen, beraiek eskatu zuten ez, ager baskoruneko biztanleak, hau da, zonaldez euskalduneko Erribera eta erdialdeko, Nafarroko herrialdeko biztanleak eskatzen ziguten bai dirua oso ongi, eta gero zer, eta kalean gure umeak zer, eta nola inen dugu, ez? Orduan, ateratzen den diru zati bat ere horretara doa zuzenean, ez? Agerraldira izeneko ekinmenera. Eta agerraldian, aurten sartadudako kalizendegiak adibidez horretan inbertitu da, 18 ludoteka, herri ez euskaldun horietan umeak euskeraz eta hitzeko, Tuteran bi futbol talde, bat neskena eta bestea mutilena, eta horretara etorri gara. Nahikoa dela esatera, eta orain beraiei tokatzen zaiela. Euskera Erriberara, euskera Nafarroako zona ez baskofonoetara eramateko aukera paregabe bat eskaintzen digute, zeratik ez dezagun ahaztu, bozkatu etzen amejoramendu arren ondorioa hoixe izan zala, ez? Nafarroa zatitu zutela, orduan zeuden euskaldun kopuruen arabera. Eta orduan amejoramendua onartu zenean jaio ere ziren gazteak,
unibertsitate publikorik ez zegoen orduan Nafarroan, eta orain, unibertsitate publikoko ikasleak ere euskara aldarrikatzen ari dira, eta oraingo bideoan hoxe ikusiko dugu. Unibertsitatea orain dela 34 urte sortu zuen Nafarroako parlamentuak, eta ordutik ona problematika berdinarekin topo egiten dugu, ez? Orain dela 34 urte euskara bigarren maila batean zegoen, gaur egun ordea 3. maila batean dagoela erraten dugu, ez? Unibertsitateak berak baliabide gehiago eskaintzen dizkiolako nola ez gaztelaniari eta baita ingelerari ere, eta euskara 3. maila batean dagoela salatzen dugu. Hori alde batetik. Eta gero berta alde batetik ere kontuan izan behar dugu 2019 urtean euskararen plan gidaria delakoak bukaera izan zuela, eta ordutik 2021 urte honetar arte, kasi 3 urte joan direnean, unibertsitateak ez du oraindik martxan jarri ez plan berririk, ez euskara unibertsitatean aurrera egiteko estrategia berririk. Orduan, testuinguru horretan eta aurreko ikasturtea, pandemia ikasturtea izanik, ikasen mugimenduak antolatzeko eta ekimenak bultzatzeko izan zituen zaitasunak ikusirik, aurten uste genuen urte egokia zela euskararen gaia berrartzeko eta unibertsitateari exigitzeko aurrera pausoak eman ditzan. Horregatik, sortu genuen kanpaldia uste genuelako ere, egoera plazaratzeko behar zela ikasen mugimenduaren indar erakustaldi bat eta pixka bat unibertsitateko egunerokoa kolokan jartzea eta desobedientziaren bitartez pixka bat gure aldarriak plazaratzea. Garrantzitsua jotzen genuen kaleak hartzea eta aldarriak labaizetara zabaltzea eta lortu genuela uste dugu, beraz alde horretatik oso pozik gaude. Hasieratik eta mobilizazioa plantatu genuen unetik plazaratu genuen ez zela unibertsitateko borroka bat, baizik eta Nafar jendartearen euskaldun eta euskaltzale guztion borroka bat dela. Euskal taldeak zuela konpromezu hori borroka aurrera eramateko, baina denon indarra behar genuela, komunitate guztiaren indarra. Azkenean, Nafarroko Unibertsitate Publikoa instituzio publiko bat da, denon diruarekin ordaintzen da, eta bertan ematen den eskubide urraketa eta hizkuntza zapalketa gaur egun gu jasaten dugu, baina etorkizunean hurrengo belaunaldiak izanen dira, hortaz, ulertzen genuen sektore desberdinen mobilizazioa beharrezkoa zela, hori lortu genuen eta horregatik pozik gaude, baina erran genuen, borroka hau ez zela larun batean amaitzen. Zoritxarrez ez da amaitzen, eta arlo askotatikan egin beharra dago aurrera, eta eskola publikoetan ere sortzenek ekimenak bultzatu ditu, inguru ez euskaldunetan ere euskera presente egon dadin, eta hemen daukagu Tafallako adibidea. Tafallan, Iruñako Unibertsitatean, Erriberan eta Kortesen ere bai. Aste honetan aurkeztu da, hor dago ekimena, non esaten duten zonifikazio horrekin bukatu beharra dagoela, beraz, AEKak ere egiten ari da, barkatu, lehenago aipatu behar AEKarena, AEK ere etengabe, beste herrialdeetan bestela, euskaren alde Nafarroan, ikusi dezagun.
Kodesetik garesera, Agerlanden zabalera, Ebro ibaiako itipera. Bianatik zango zaraino, Kodesetik leirera, Ederragorik hau baino. AEKak egin duen ekimena, euskaratik euren ikasleak ezagutu dezaten herrigorari lotuta dagoen bertako ekoizpena eta nola egiten den eta nola iristen den azkenean gure etxera. Ekineko beto ezagutzen du ekimen hau, ekinen laguntza duzu? Bai, esaten izuna zen, herrigoraren ari horretatik, ezta, ekoizpena bertatik bertara ezagutzeko aukera eskaintzen duten toki ederraskoak daude herriberan, eta horietako bat da, tutera kanpoaldean denok ulertzeko moduan. Tolare moduko bat. Tolare moduko bat. Olio prentsa. Ohikoa da, ezta, bodega batera joatera, eta beste. Urrezko, urre likido hau, herriberan hainbeste aberastasun eskaintzen digun hau, bertatik ezagutzeko aukera, eta AEKako ikasleak bertara joan ziren, eta hori da orentxe ikusi. Baina, egia esan dezagun, AEKako ikasleak hau jaso eta gero bodega batera joan ziren denak, ez da? Mintza praktika egitera. Bai, bueno, ez dagun ohitura honak galdu. Hori da. AEKak zerbait lortu baldin badu eta bere arrakasta behar da horretan datza, da ikasleak euskara ikasteaz gain, giro bat ezagutzen dutela, euskarak ate asko irekitzen dizkiela, euskara ikasteak unibertso berri bat irekitzen duela, eta hori erakusten duelako, lortzen du gero horrelako atxikipena, eta hainbeste jende datorren urtean azkenean bai izango den korrika horretara lotzea. Baina pixkat ekarri nahi nuena zen, Nafarroan etengabeko adibideak ditugula, euskararen aldarrikapen horretarako. Ez batzutan ahaztu egiten zaigu, euskara ofiziala daukagun lurraldeetan, sartzen gera eztabaida antzu, eta eztabaidatzea beti izan daiteke interesgarria, baina aintzat hartu gabe oso errealitate ezberdinak ditugula Euskal Herrian, euskararen herrian, herriberan euskaldun izatea askoz ere zailagoa dela Oiartzunen edo Astigarragan izatea baino, eta iparraldean ere ez dela ofiziala. Horregatik, lehen saltatu egin deta ekako historio hau, baina horri ikarri nahi nuen, ez? Aste honetan aurkeztu dute, hor dago ekimena, hor dago bat eman nahi dietelako Nafarroako erakundeei, esanaz, zonifikazioak kalte egiten diela gutxiengoan bizi diren euskaldun horiek. Euskaldun horiek gutxi izan arren eskubidea dutelako zerbitzuak eta euskaraz izateko. Beraz, euskara mugitzen ari da. Nafarroan, niretzako berri pozgarria da, beraz, hori, euskara badator. Sintonia entzuten duzu, ezta? Bihotz-bihotzean. Hau gertatzen zait, mezetara igandero joaten naizelako. Jaio nintzenetik, Lehenagotik, nik uste dute amaren, ez, nahi sekula jun, baina, bueno, aizue, igandetako plana, bermutarekin laundutako baldin bada askorentzako, behondaiela, gauzakonela, ereserkeari eutxiko digu zergatik, hainbeste Euskal Telebista gora, Euskal Telebista bera. Rekonkista ematen du honek, Aizue, baina goazen mesedez, gogora ekartzera, zer den ETB.
bai, nire biziki unkitzen nau Jurretako egoitza abandonatu horretako antena zahar eta agurgarri horrek. Baina izue, ETB, nola ETB eta non geratu ote daba ETB zat? ETB zat! ETB bat izan zen lehenik, gero ETB bi, ETB iru, ETBK, Kanal Basko, ETB zat, eta orain ETB zat! Eta gizonek gidatutakoa, zat! Baita ere, bueno, gaur ez naiz horreta, barkatu, EH sukarra izango ote dau? Bueno, EH sukarraren ereserkea honi helduaz, zergatik, COVID-a benetan EH sukarra ere bilakatu ote da. Zergatik aipatzen dizuet hau? Hainbeste ETB iru non ikusten den, non ez den ikusten, horren minutu gutxi, lankide batek kontrolburuan dauenak esaten zigu, baina zertarako halako eztabaida. ETB iru ezala mundu osoan edonon ikusgai jarri behar. Baguera bat ados gaude, eta gainera ETB ere bide horretan jar dezatela. Horren bidez ere Hamaika ere ikusiko delako. Hamaika ere ETB barruan dagoelako eta ETB-ren bidez edonora iritsika delako. Bai, ni ere liatzen ari naiz. Ez zergatik. Mesedez. Hamaika ETB-en sartu da edo. Honezkero ETB okupatu du Hamaikak. Durangoko azoka era presentzialean ahalik eta modu seguruenean egin dadin, lanean ari direla dio kultura sailburuak. Ez momentu honetan behintzat bertan bera ustekoa. Uste dut egin behar dugun alegina dela elkarrekin pentsatzea, ze modutan egin dezakegun seguru izan da. Ikusi duzu ezta, Hamaika, K-A, baina hortxe zegoen ezta. Datuak ez dira oso onak, audientzia datuak, bueno, bale, ez da ezer pasatzen, guazen Teleberrira. Ea ba, Teleberri, bilu handia. La Azoka de Durango no está en peligro de momento y siguen trabajando para que el formato presencial sea el más seguro posible. Ez momentu honetan behintzat bertan bera ustekoa. Uste dut egin behar dugun alegina dela elkarrekin pentsatzea, ze modutan egin dezakegun seguru izan da. Bai, egia da. Zertara dator guzti hau, Bingen Zupiriaren gorbataz hitz egin nahi nuelako, baina hori akaso beste tarte baterak utziko dugu edo plato honetako iritzi sakon eta eraiki hoien esku utziko duguna. Edo nola ere, badakizue, telebistak gora eta bera, dinamika edo polemika non, Hamaika han. Haupa, gente, gu Ameba taldeko Malen, Enara eta Aritzia, eta bide honekin aurkeztu nahi dizugu gure atera berrigun diskai laguntzen dion bideoklipa. Aitzulo komunikazioko lagunek eginda eta zuentzako ea gustatzen zaizuen.
embasado.